Astelenean hasiko den epaiketarekin bukatzen dira kukutzaren desalojo eta eresten inguruan eman ziren edo eman diren prozesu judizia guztiak. Kasu honetan epaituko dituzten izango dira eraiztegunean arratsaldean eta bereizte horren kontra manifestazio batera errekaldera hurbildu zen gazten artean atxilotutakoak. Atestatua irakurrita, batek esaten du zelako kasualitatea, istilio larriak, naiz eta istilio larrienak, gazte hauek atxilotuta eta egon eta hiru lau ordutara gertatu, ertzaintzak adieraztea gazte hauek zirela nabarmenak, edo nabarmendu zirenak istilio horrietan parte hartzen. Gazteko guzti hauen kontra dagoen froga bakarra dela ertzaintzaren atestatua. Poliziaren atestatua ez dakit beste kasuetan froga nahikotzat daiteke beti pentsatuta zerbitzari publikoak direla eta autoritatearen agenteak eta neutraltasun edo objetibotasun puntua ematen zaiela, ez? Kasu honetan gogoratu behar dugu, ertzaintza etxela izan bigarren mailako protagonista, baizik eta protagonista nagusi izan zela hiru egun horietan. Gogoratu behar dugu, kukutxa ustu eta egun horretan eta hurrengo egunean, eztabaida, kukutxaren usteaz aparte, eztabaida gizartean, kaleetan, edabidetan, zela ertzaintzaren jokaera. Badaukagu Amnistia Internazionaleko txostena, badaukagu Arartekoren txostena, non esaten den ertzaintzaren jokabidean guztiz neurriz kanpokoa izan zela. Ikusita, kukutxaren defendatzaileek eskuak, kaserolak, pelukak erabili zituela bere protesta adierazteko eta beraiek bortizki erantzun zutela. Orduan, ertzaintza egun horretan errekaldera ailegatu zenean, ertzaintza interes propio bat zeukan. Eta zen, bi egun lehenago, sortutako istiluak edo egindako neurrizkan poko bortizkeri erabilpen hau justifikatzea. Eta horregatik, arik eskargarriagoa iruditzen zaigu, pentsatzea egon daitezkela, zigorturik, bi ertzainen lekuko txat edo ertzain bakar baten lekuko txat kontutan hartuta baino ez. Osa, guk proposatu ditugu bideoak, ez digute onartu froga moduan bideoak, interneten dauden bideoak. Proposatu dugu baita ere zuhiltzaileen txostenak edo zuhiltzaile parte hartzea eta esateko noiz hasi ziren benetan kontenegailuen erreketa eta hori, eta ez digute onartu. Eta onartu eta kontutan hartuko den froga bakarra da polizien lekukotza. No, lo siento. ¿Quieres dejar de grabar eso?